emanaldira etortzea gaitik. Aurten betetzen dira 120 urte, lehengo aldiz, Ikurriña Euskal Herrian sindikatu zenetik. Eta hori Bilbon izan zen, hain zuzen ere, posta kalean. EH Bildun uste dugu Ikurriña batzeko arrazoi bat dela eta elkarbizitzarako simbologia. Eta inork ez lukela berarentzat hartu behar. Ikurriñak euskaldunak identifikatu egiten gaituen simboloa da, mundu osoan zehar. Horregaitik, Euskal Herri Jeltzaleri eskatzen diogu bi aldiz pentsatu dezala Ikurriña banaketa eta tirabilako erabili aurretik. Interes alderdikoietara erabiltzen duenean, Urkizo bezalako pertsonaiek dituzten obsesioak auspotzen eta kobertura ematen baitie. EH Bilduk helburu argia izan du hasieratik. Uztailaren 14an, Ikurriña aurrenekoz erakutsi zuteneko 120. urtemugan ekitaldi bat egitea. Ekitaldi honek ardatz bi izan behar zuen Euskal Herria Bildurentzako. Alde batetik, jente guztientzako irekia izatea. Horregaitik, udalak antolatutako ekitaldi instituzionala edo ofiziala izaterekin batera, ekitaldi herritara ere izatea bestetik. Hala, Ikurriñaren urtemuga ospatzeko eta berau sustatzeko helburuz, ekaineko udalbatzarrean orkestuako mozio bat landu genuen, eta Euskal Alderdi Jeltzaleari eurekin batera aurkezteko aukera eman. Indar politiko biek elkarrekin aurkezteko aukera maigainan jarri genuen. Mozio horren edukia, 1979ko udaleko indar politiko guztiek onarturiko berbera zan. Euskal Alderdi Jeltzaleak ez zuen onartu mozio elkarrekin aurkezteko gonbitea, eta gure kabuz aurkezteko proposatu zigun. Nola nahi ere, udalbatzararen bezperan Euskal Alderdi Jeltzaleak mozioaren edukia zapusten zuen emendakina aurkeztu zuen. Baliatzen zituen terminoak onartezina ziren goitik behera. Hau da, Euskal Herria Bilduk egineko proposamenak baztertu egiten zituen emendaki hark. Ikurriña eztabaida eta borrokarako elementu bihur zedin mozioa erretiratzea erabaki genuen udalbatzarraren egunean bertan. Baina Euskal Alderdi Jeltzaleari ekitaldi bat egiteko proposamena luzatu genion berriro ere. Eta honek baztertu ere. Postakaleko lehengo zenbakian 1884an Ikurriña aurrenekoz erakutsi zen tokian alegia, udalak plaka bat jarriko zuela esan ziguten. Hori baino ez. Instituzinotik aparte ere, alderdi gisa ekimen bateratuen bat egiteko proposamena helarazi genion. Halaber, Euskal Alderdi Jeltzaleari. Baina horri ere ezetz erantzun zion. Konfrontazioko elementu bezala baliatu du Ikurriña Euskal Alderdi Jeltzaleak. Eta argi eta garbi esan dezakegu, jarrera alderdikoi eta interesatuak galarazi egin duela Ikurriñaren omenezko ekitaldi zabal eta ireki bat egiteko aukera. Euskaldun guztion nortasun ikur denaren 120. urtemuga seinalatu honetan. Nolarai ere, Euskal Herria Bildutik gure prestatasuna agertu nahi dugu giza honetako gertakari tamalgarriak errepika ez dadin urrengo urtean, Ikurriña munduaren zehar euskaldunon guztion identifikatzen eta batzen gaituen ikurra da, eta ez da inolaz ere, zatiketarako eta bereizketarako ikur Euskal Alderdi Jeltzaleak kasu honetan erabil duen bezala.